Ongi etorri ekoizpenduina kontsumo herrikoia saiora. Ni Xabi naiz eta hemen gaude Azpeitin, elikagunean. Posible da ongi jan eta inguruari on egitea. Hori frogatzen laguntzeko 4 laguni jarri diegu erronka. Biolur nekazaritza ekologikoa sustatzen duen elkartetik. Gaurkoan gurean Julen Portillo eta Urdaspan Alberdi izango ditugu. Goazen beraiek ezagutzera. Ni Julen Portillo naiz, 28 urteko zarauztar bat, eta edukia sortze euskeraz, sare sozialetan, gehien bat TikToken, eta aparte bakarrizketak ere egite ditut, eta podcasta ere badazka, eta hoxe, saltzan ibiltzea pertsona bat. Kaixo Julen, zer mozia? Ondo. Bueno, lehen da bizi, esplikatuko dizut zer egin behar dezun gaur. Gaurko zure platera izango da kalabaza pizza egitea, ez da sekula egin dezun. Pizza igual bai, ez? Bai, baina... Kalabazakin igual ez. Ona, kalabazakin gutxi jo. Gaurkoa izango da kalabaza pizza berezia, porque azkenean egingo duguna da bertako elikagai ekologiko egin. Egingo duguna da, hemen ditu barazki sorta batzuk eta bar, erabiliko ditugun produktuak, eta batzuk daude errepikatuta. Orduan, asmatu behar dezu zein den bertako elikagai ekologikoa. Bale. Hasi gara ez aukeratzen? Aukeratu, ja. Bai. Nik uste kalabaza hau izango gara, hemen plastikoan sartuta eta... bio jartze hori bai ikusteala. Bai, egia esan bai, ekologikoa. Plastikoak inda, hau aukeratuko. Bai. Tomatia... Ez da erraza, baina honek emateu pixkat Orlando tomatia, orduan hau aukeratuko. Oso ondo. Horrengo hau. Eta gazta nik uste biak, gaela izatea ekologikoa, ze gero, hau berrinduta da, baina... gazta osua hartuko. Ez da, bazpare, beti bazpare. Bai, perfecto, oso ondo. Nik uste dut oso ondo irine, zela? Benetan, hautaketa hau laguntzeko, Urdaspal ekoizlea etorriko zaigu. Urdaspal, hemen da, ondo. Urdaspal Alberdinaz, Jurretako nekazarizia, hortugilea. Hortuko produktuak eta ekoizten duguz. Eta, salmenta Durangaldean egiten dugu dana, Merkatu plazan, denda txikitxo batzutan, eta hola xe. Gaur nire kalabazia daztatzeko aukera egonda, ez? Julenek aukeraketa bat egin du, zer iruditzen zaizun aukeraketa hori? Ondo ikusiot, ondo ibili da, bai. Kalabazan argita garbi, ez? Hemen batek ikusten da kalabazio osoik, bere asalaz, bere konservazio naturalaz, eta hemen txikitute prest, akaso lan gutxia emoten dau, baina, horretarako plastiko pilo bat erabili da, ez? Eta bai bioetiketa deko, baina etiketa irakurtzen hasi eskero, hau Andaluziatik etorri da, ez? Eta bestie desente gertuku, ez? Tomatien be, egixe da, antza dekela bisek, nik soser ikustekotan, ez? Enbaserik ez dugu ikusten, baina honek, bintzeta sitxo batzuk eta ikusten di, eta akaso, gutxi hau elabora. Ez naturalago ematen du, ez? Bai. Eta gazta erosterako orduen, aukeratu dagoelako eta nik uste horbe asmabin dagoela, ez? Azken finien, hau etxien birrindu geinke, eta hau birrindut etorri da. Birrindut etorri bada, ontziratze bat behar dago, ez? Eta honek ez, ez? Eta orduen, hor, azkenien erosketa horretan ekologiko ez da bakarrik ekologiko ekoiztu dala, baizik eta nun ekoiztu dan, eta ze formatotan saltzen dugun, ez? Hor, alde itzela dau erosketa bat benetan ekologiko, benetan gertuko izen, eta benetan natura errespetatzen dagoena, eta ez dauela erabiltzen gainen baserik, eta hori, ez? Hori iruztot garrantzitzu edala kontutan hartzi erosketak egiten dugu. Oso ondo ibiliza, Julen. Ondo. Ja nik uste delikaia baitula, sukaldea jomerko dugu. Bale, guazen ez? Guazen venga. Julen, hemen gaude, sukaldean, dena prest daukagu. Lehenik eta bain, sukaldeko amantala jantzi, txukun ibiltzeko. Gaina urdina. Zarauzko arraun elkartea zela. Hori da. Eta Julen, pixka gehiago ezagutzeko, baztar guztietan ikusi daitu, telebistan, sare sozialetan, TikToken ere bai, ez? Zer egiten dut, zer eduki mota, euskaraz egiten da, edo? Bai, nik egiten edukia da, humorezko edukia, euskeraz, eta sare sozialetan, gehien bat TikToken. Eta horre, pizkanaka jendea juntatzen, esateu eduki sortzaile euskaldunak gutxi daudela, baina uste baino gehiago gaude. Eta uste ibili berdala pizkat bilatzen,
Baina horra, ja, pixkat... Da, TikTokin eta olakotan egoten dira baita, ez? Errezetak eta prestatzen da, jende bat bada horlako gauzak egiten dituna, ez? Animatu beharko zenuke, ez? Nei, hain ikusiko ja, zen nola naizen zukaldatzen da, ez dut uste oso fin ibiliko naizenik, baina, bueno, ni saiatuko naiz, nire dan emango, Hemen proba dingo jau gogorra bintzat. Eta gero ikusiko. Bueno, pixkat labur azalduko dut kalabaza pizza platera hau, nola prestatuko den. Kalabazak hau osoik, egingo duguna hori xerra eta moztu, hori izango da gure pizzaren oinarria, eta hori labea sartu ondoren, ja bitartean egingo dituguna, beste barazkiak mozten jongo gara. Oinarria pixkat egiten denean atera egingo dugu, eta hau jarriko ditugu gainean, bale? Eta gero ja bukatuko dugu ja labean. Bale. Orduan, orain hasi behar da, bai. Primeran. Bueno, Julen, nik bakarrik utziko zaitut. Nola bakarrik? Bai, bain, zure txanda da. Gu ni Urdazpalena nijoa, eta gero pratuko du, zemuzko atea zan. Nik inberdo bakarrikan? Bai. Fiatu berko zu, Bai, Vale, bueno, animo, Julen? Vale, eskerrik asko. Vale, bueno, esan bezala, kalabazan pizza ingo dugu, kalabazakin hasiko gara. Nei esan dien mozteko, ezakite egia esan nundik hasi. Baina, bueno, bazpare laban ertain hartuko dugu. Eta hemen saiatuko naiz mozten, saiatu aurrena, ikusiko dugu gero, nundik noa dijoan, asuntua. Ostra, gogorra dago, Hasieran kalabaza mozten da, azala gogorra huela eta... Nik uste nun indarra nekala, baina, kalabaza oso gogorra zegoen. Eta kostatu zait pixkat, baina, bueno, moztu dugu. Hortxe. Venga, hau, burua hemen ikusiko dugu, burua esaten da, antzartu dutela. Esan dit, bihatz bateko zabaletan. Labea sartuko ditugu, kalabaza pusketa hauek. Hala, guazen. Bihatza ez moztia, eta ana ondo jutia. Orduan hasiko geha, eta etxeaka. Ondo, ondo. Kipula mozten mintze, fin, hostia. Telebizan agertzen diezen hor sukaldari profesionalak eta... ez da hobeto egiten, ondo. A ber, ondo ibili naizen? Bai, noski. Nik uste dut oso ondo ibili naizela. Bai, ondo. Benetan, Ondo. Bueno, hau prestakat, labekoare preste hongo alaizter, orduan hau pixka txukundu eta segituan geha bueltan. Kontu zibili berda, ze hau berua egotea, orduan... Epa! Apa, Julen, joder! Txura, Bai, osea, dana presta, Bai. Barazki moztuta, kalabaza Ondo moztuta, bidatzu bat, Bai, tamaina politiak, ban. Bueno, oin arte ez dizu bate lagundu, oin pixka lagundu goizut, bale? Pasan garaia. Eta bitartean bi galdera goizkizut, bale? Bale. Iten goazen enean. Zuzko ze? Etxean egiten dezu bate, o ze tipota? Ez asko, egia esan asko, ez da, itetenian gauza pasikoa, arroza, makarroia eta horako gauzak, egia esan, gauza gehiegi dez. Ez, oza, dazkazu hor bost errezeta zure txorrak eta horiek egiten duzu, ez? Bai, eta gustokoena ere, esango nuke, baina... Hoi da. Ondo. Eta erosketa egiteak orduan, hartzen duzu kontutan, bertako produktua izatea, o ekologikoa izatea, edo... Ni zarautzen bizi naiz, eta zorionez bizi naiz merkatuan onduan. Orduan, ketxi da merkatura juten naiz normalian erostea, eta orduan bertako produktuak izatea. Bai, herrikoa da, bai, inguruko produktuak, eta... Bai, gu merkatutan, ez? Zapatu goizetan ejuten gara Durangoko merkatura, eta gazte-gaztiak ostiralien parrandain badabe, horrek ez dietorriko, ez? Neu benintze juten, saso baten. Eta gero, etorten da jente gaztia baino gehixea pixkat guraso barrizek, ez? Horre bai etorten dira, da perfil bat bai etorten dela. Bueno, egingo duguna da, tomate pixka botako dugu gainetikan, eta gero ja, egingo dugu, tipula pixka, piper berde pixka, azkenean nahi dugu bezala montatuko, bale? Eta hau gero ja, labean sartuko berriro, pixka amaitzeko, bale? Gazta pixka urtzeko eta pixka tostatu puntua emango jo, bale? Osa, kalabaza da, basia esango da, basia, oinarria, oida. Ondo, oinarria, ondo. Orduan, nahi balimaek hasia berdurak eta jartzen. Hola, bildurri gabe, ez? Bai, pixka tamainan, gehiagire, ez? Pasa gabe. Oida. Bueno, Julen, hoia badakizu, ja labean sartu. Vale. Eta askar, guia maia prestatzen jongo geha, Urdazpaldani, ja gozetu egin geha, eta... Haizu ja ardo pixkat egin, hau mundiala sartukoa.
ardaua aipatu dau, sortzuk aldatzen dabizen bitartean ardaua aipatu dau, geroko detaile eder bat. Probatzeko irrikitan, no? Bai, oso ondo. Venga, ba. Vale, ba, sartu ingoet, laia? Venga. Vale, ba. Bueno, Julen, itxura bikaina, Egia esan oso itxura honak, Benetan, jateko gogu, bintzat, emoten dago. Bueno, zatitu egingo eta tastatu egingo dugu. Vale, primera. Konforme, plan. Emaitza izan da, espero nuna baino hobia. Uste nun etxala egingo xua egongo. Ez gaizkin netelako, baizik eta ikusten nulago kalabaza igual etxala ondo gatuko, baina harrituta. Asalda guzti, bai, lehen aldiz jatotena kalabaziola asalda guzti eta sorpresi irundoz, samurre zeuden da. Azkenean pizza gaude goituta betiko masa lego gainean jartzen dianak, eta hori esan oso osasuntxua, barazki jateko beste modua baita. Bai. Bai. Zamera, produktu hauekin eta irakasle hon batekin, dara errezago Eskerrik asko, Jon. Eskerrik asko. Zaten bezala produktu hona, baina hau garestia izango da, o? Bueno, askotan ekologikoak badu la fama hori, garesti fama hori, baina askotan ez da gero ikusten atzean dagoen lan guzti hori, Hori Urdazbaleka asko zobeto daki, eta beak igual, Bai, fama berez badeko, nik uste ez dela benetako realidadea hori ez dela islatzen, Azkenean, jenteak hurbilduko balitzak gugana eta zuzenien erosiko baleo konturatuko zen ez dela garestia, edozein poltsikotarako eskuragarria dela guk ekoizten duguna, eta kalitatea itzela da. Guk ez dugu sortzen elikagaiak bakarrik, Elikagaia sortzen dugu eta elikagaia sortzeko modu bat dekogu, Elikagai garbiziek sortzen dugu, Eta garbiziek sortzen dugu ez bakarrik elikagaia bera, baizik eta ingurua zeinduz egiten dugu, Ez dugu erabiltzen inungo ongarri kimikorik, ez dugu erabiltzen pestizidaik eta holakoik, Orduan lan egiten dugu beste erabadekogu, pixkat natura eta zeinduz, Eta gero saltzerako orduan bebai, bardine zeintzen dugu, Ez dugu ekoizten eta bialtzen ez dakit nora baizik, eta gertu zuzenean saltzen dugu, Harremana zuzena da, sasoiko produktuak erabiltzen dugu, Nik uste dut hori dala pixkat bilatzen duguna, Gertutasuna eta gauzak ondo itea, eta nik uste dut badagoela jentea baloratzen dauela eta zorionez nik uste gero eta geixa dala gure lana baloratzen dauen kentea. Esperientzia oso ona izan da, egia esan gertuko jendeakin ongea, baratzetik oso gertu ibiltzean pertsonak eta egia esan uste baino gehiago ikasiet eta oso aberazgarria izan da esperientzia hau. Bueno, gaurkoa bukatu dugu, etxekoei hurren arte. Juna aurretik, ardoa aipatu da lehen, ardo pixkat honi laguntzeko? Bueno, oin jongo, Urdazbal, ardo bat hartzea. Konforme. Oso ondo. Bueno, gerarte. Aio!